Bizkaiko Foru Aldundiak 2012ko ekitaldirako izango duen aurrekontua onetsi du hilaren 22an Gernikako Batzar Nagusietako osoko bilkuran EAJaren baiezkoari eta PPren abstentzioari esker. Aurrekontu berria gogorra eta doikuntzak egitekoa izango da, baina aldi berean bideragarria. Oro har eta laburrean aurrekontuak zutabe hauek izango ditu. Egoera ahulenean daudenei babesa eskaintzea, zerbitzu sozialei eutsiz eta 2 euro bakoitzetik bana gizarte ekintzetara bideratuz, oinarrizko zerbitzu publikoek, metroa, Bizkaibus eta azpiegiturak orain arteko prestazio mailari eutsiko diote, ekonomi sustapena, teknologia, berrikuntza eta ezagupena irmoki bultzatuko dira, eta Bizkaiaren garapenerako lehentasunezko konpromiso publikoei eutsiko zaie. Aldundiaren beraren kudeaketa den aurrekonturako ia 1.800 milioi euro bideratuko dira. Gastua sailka aztertuz gero, honako hauek dira nagusi. Gizarte ekintza saila, 758 milioi eurotik gora, eta herri lan eta garraio saila, 330 milioi eurotik gora.